Bueno, arratsaldeon, mila esker etortzearren guztioi. Eta, bueno, lehenik eta behin gure burua aurkeztuko dugu, ezta? Hasiko gara Idarrekin, eta nik kontatuko txuet, zelan ezagutu ginen, 2011ko apirilako 29 izan zen. 28. Hurrengo egunean. Bai, barkatu. 28an izan zen, zuen lehenengo semia ekaitz jaio eta hil zan eguna. Eta biharramunean tokatu zitzaian joatea Iker eta Eiderren gana, ospitale zaharreko gela batera. Eta justu aurreko egunetan jaso gendun geneukan zainketa paliatibotako batzorde bat ospitalean, eta jaso gendun doluan zerbitzu baten publizitatea, ez? Eta martxan ipintzen ari zana. Eta joan nintzen, helduleku bat emoteko, ez? Eta asmo horrekin. Eta hortik hasi izan, ez? Hor zeundeten, Iker eta zeu Iker ezagutzena telebistatik eta kontzertuetan eta horra. Eta hori izan zen nire aparizio bat, nire interbentzio txikia edo, eta urte batera, aria pixkat galdu edo, eta urte batera Iker topatu neban, kongresu baten, bera argazkiak ateratzen eta galdetu nutzen, abertze moduz dana, eta bide ginen egon zirela, Izaskun Andoneekin, orain ikusiko duzu pantailan, eta prozesua ondo burututa, ondo posik, eta gainera, Eider haurdun zegoela. Osa ez, gauza batek ez zuen bestea tapatzen, ez? Lehenik eta behin prozesua egin, eta gero, eta niretzako oso politia izan da urte hauetan guztitan, denborakin egunen baten harremanetan ipini zinean WhatsAppakin edo, eta asmoa abiatzeko zerbitzu bat, doluan laguntzeko, formakuntza bat egin ondoren, eta etorri zinen ospitalera kontatzera, eta urte batzuk pasatuta gero, lako esperientzi pertsonal bat pasatuta gero, gai izatea, beste formakuntza egitea, beste pertsona batzuei laguntzeko trantze horretan, ez? Eta nik argi deukot, igual, ez da ezin bestekua dolu potente batetik pasatu izana, empatia hori sentitzeko eta lan hori egiteko, baina asko laguntzen dago. Asko markatzen dago. Eta, gertatu daiteke gauzak pixka trabatzia, ala jari hori egotia, eta kasu honetan horrela gertatu da, gizarteko onurarako eta danon zorionerako, ez? Así que, dolu laguna martxan dago duela 2 urtetik. 3. Hiru terdi. Eta, gaur pixka bat hitz egingo duguna, izango da, bebai, marka pertsonal horietatik, ez? Imaginau zeiki nik Iñaki esautu nauen momentua, ez da? Claro, ekaitzil berri. Nik ez dakite Iker da Bixok nungingo zen bez momentu horretan. Eta Iñaki gelan sartu zanean, izan zen bapatian argi bat piztuko basan moruen gure bizitzan, ez? Eta izan zen laguntza eskaintzera etorri zan bera. Gu momentu horretan guztiz galdute gengo zen. Aurreko egunean parto traumatiko, oso traumatiko eukitza. Hain traumatiko izan zen nik ekaitz ezin izan hauela ikusi behin, hil zanean. Eta bizipen gogor horren ostian,
hurrengo egunean Iñakian agertzean etako izan zen pake momentu bat. Orduan ulertu nauen Iñakik dauken pakien balorie. Orduan ulertu nauen Iñaki mediku paliatibista izateaz aparte, berak dauken argixek, dauken pakiek, dauken balorie. Eta sentiru nauen hori. Eta hori zara zu niretako. Pakia. Eta maitasuna. Eskerrak momentu horrei, bide ginekin harremanetan jarri ginen. Eskerrak momentu horrei, bizitzen jarraitu ginoen. Eskerrak momentu horrei, gure beste bi semia jaio ziren. Eskerrak momentu horrei dolu laguna jaio zen. Eta eskerrak momentu horrei, gaur zutani hemen gauz. Eskerrak momentu horrei, eskerrak ekaitzei, eskerrak eriotzari, bizitzen moten dauelako. Eskertuta ni Iñaki nire bizitzan egotiaz. Beti esaten dutzet, asko maite dutela, eta oso pertsona importanti dela niretako. Eta alaxe da Iñaki, hoxe zara niretzako. Beraz nire eskertza, gaur hemen banau, ekaitzen eriotzaren ondoren, zu agertu seinalako. Nik uste dut, lehenengo mezuetako bat dela hori, transformazio hori. Transformazio, jaz garela lehenago ginen pertsonak eta transformazio hori gertatzen da. Eta bueno, hori da mezua, azkenean, trantze triste batetik, abiatzen gara, oso triste batetik, baina gero hori zertan bihurtzen da. Hori zertan bihurtzen da. Eta hori da polita eta hori izango da, gaur emetik eroat ematen zuen mezuren bat gaurko hitzalditik, hori da, nik uste dute importantenetarikoa. Olako prozesu batetik pasatu ostean, transformazio hori gertatzen dela, eta garela beste pertsona batzuk, nik beti pentsatzen dut pertsona hobiak. Eta pertsona hobiak gauza batengatik, azkenean empatia sentitzeko gaitasun hori danok dekoguna garatzen dugulako, are gehiago potentziatzen dugulako. Eta orduan egoten garenean beste pertsona baten aurrian olako ataka baten dagoela, konektatzen dugu, eta da horreri esker, eta orduan da zoritxarretik, txarrenari honena. Eriotzatik bizitza, Azkenean gure gizartean eriotza bizitzen da bukaera bat, bukaera bat. Eriotza ez da bukaera bat. Gugola sentitzen dugu, gaur hemen bagaz, eriotzaren ondorioz gauz, eta hau bizitza da. Orduan, eriotzak eta minak dakarrena da eraldaketa bat, zuko ondo esaten dozu moren Iñaki. Eraldatzen bagare, bizitzen jarraituko dugu, eta jarraituko dugu bizitzen beste modu batean, eurei eskerrak, min horri eskerrak. Beraz esan duten, minari eskerrak. Beraz importantia dan min hori. Beraz importantia dan bizi behar dan prozesua bizitzia, benetan bizitzia hori da dolu prozesua, Eta bizitzen dugunien eta eraldatzen dugunien, bizitzan jartzen gare. Eta oin erabakitzen dugu bizitzan zelan gure dagoen egon. Mexikon egon berrein azni. Eta eurak hain bizi dago eriotza, hain barneratute, eurak esaten dabiela. Mi madre tiene 10 años muerta, tiene 10 años muerta, tiene da presentian, eta gero hilda dagola. Hau da, beirase presentzia, hizkuntzan bakarrik, zelan eriotzari emonal jakon presentzia bat, ez da? Gure gizartian ez, gure gizartian, eriotza erritoak, eta mina, eta hor bokatu da, ez? Ez.
ez da hor bukatu. Horrek ikasgai hainbat dauzka atzean. Eta ikasgai horrek jasotzeko prest baldin bagaz, beste modu baten biziko gare. Bizitza bat zabalduko da heriotzatik. Eta hori da pixkat gure gaurko asmoa hemen, ez? Bai, bizitzak biderkatu pixka bat, eta formatua izango da pixka bat, originala edo, haber zela ateratzen den, haber zela moldatzen garen. Baina, bizar bertan, hementxe bertan, ipiniko dugu dokumental bat, Mendian hil, Irian hil izenburuko bat, da trilogia baten azkena, 3. eta azkena. Eta gaurko egin duguna izan dela 3 dokumentaletatik, tartetxo labur batzuk ateratzea, eta horrela garatuko dugu, hasieratik, definiziotik, puntu batzuk jorratuko ditugu. Eta, komentatuko ditugu eta bar, eta gero, lagako dugu espazio bat, zuek parte hartzeko, galdetzeko edo konpartitzeko gura zuena. Eta, ikusiko duzue, aholki hutsak lehenengo dokumentaletik, bertan Iker eta Aider parte hartu zutela, eta, Markel agertzen dela, bai, txiki-txikia zanean. Eta bigarren dokumental igual ez dana hain ezaguna izan, kontu handiz mugitu gendun, ze gaia heriotza da, baina indarkeriakin lotuta. Eta, saiatu ginen egiten bisturi batekin elemento distorsionante guztiak ateratzea eta zentratzea azkenean mezu hauetan, eta azkenean saiatzea konektatzen olako dolu bereziak eta oso desberdinak direnak bestelako doluekin, ez? Nik igual ezagutzen ditu da denekin, ez? Gehiago. Indarkeriakin. Eta gaur gainera protagonista bi dagoz, Zuminetik Bakeran, eta protagonistetako bat gaur etorri da gurekin egotera, eta asko eskertzen dutzat. Eta, orain ikusiko zuen pantailan bai, eta, izan da esperimentu oso polita, eta gero ikusiko dugu korte batzuk bai Mendian hilenak. Pizka bat ikusi ez badozue, gogoa sartzeko, bizar etortzeko. Maitatzen dugun pertsona baten heriotzaren eta galeren aurrean jartzen gaituenean, ondoren datorren prozesu guztia, bizipen guztia, hori da doluaren prozesua. Da, ni izango nuke, maitatzen dugun pertsona baten heriotzaren eta galeren aurrean, egin beharrekoa, osasuntsua dena egitea, eta denok momentu batez, edo bestez, egin beharreko bidea. Heriotza Urbieti bizi dauen edozeinek, hau da familixakon bat, lagun gertukon bat hil, nik uste dut horretanek enbiko leuke dolua. Dolua mingarrixa da, lana hundixa da, baina holakotan ezinbestekoa da. Baina abiatuta ez dakizela. Horren berri abiatuko dut. Zat, klikatzen duzu, ipintzen duzu. Bale, eta horrean. Maitatzen dugun pertsona baten heriotzaren eta galeren aurrean jartzen gaituenean, ondoren datorren prozesu guztia, bizipen guztia, hori da doluaren prozesua. Da, ni izango nuke beste bide bat, bizitzako beste bide bat, egin beharrekoa, osasuntsua dena egitea, eta denok momentu batez, edo bestez, egin beharreko bidea. Heriotza Urbieti bizi dauen edozeinek, hau da familixakon bat, lagun gertukon bat hil, nik uste dut horretanek enbiko leuke dolua. Dolua mingarrixa da, lana hundixa da, baina holakotan ezinbestekoa da. Ikusi duzue, aurki hutsaken hasiera, hortik abiatzen da, ikusi duzue,
Izaskun Andonegi, Bidegin elkartekoa, eta Iker, Eider eta Markel. Eta fijatu bazari definiziotik abiatzen gara, eta abiatzen gara maitasunetik. Ze azkenean, maitasuna alik eta haundizena baldin bada, alik eta haundizago baldin bada, mina haundizago izango da bai. Proportzionala da. Eta alderantziz, harreman baten egon baldin bada, bueno, harremanik eza, edo ostasuna, edo inkluso gorrotua, ez? Indarkeria egon danean, esate batearako, hor ez dago dolua, hor ez dakiz zer dagoen, baina ez dago dolua. Hor dago mina. Mina, baina amorrutik. Amorrua handixa bizitzen dugunean, mina eskutatuta gelitzen da. Ez dala. Azkenean, amorrua bizitzen gabitzenean, minak ez dauko lekurik urtetzeko. Amorruetara inbida, urten inbida honon baitetik, ez dauko lekurik minek hor. Orduan oso ondo zaten dozu moruen, harremana nolaku edan, olaku izango da mina. Harremana guk askotan esan dugu, nik Izaskunekin ikasi dut asko, Izaskun da nire maistra, eta, bueno, eskertu gure dutzet, ez da, Iñakiri berekin harremanetan jartzearen. Izaskunek askotan esaten dau, gure mina hau bada, ba gure dolua honen bestekua izango dela. Baina gure mina gorputz osoko mina bada, hau da gure kasuan, semia hiltzen jakuen hon kasuan da, bueno, bago hiltzen gara, ez da, berakin. Orduan hori da mina, ez? Proportzioa, amakin harremana, ama margakin harremana. Oso importantie baldin bada, ama batekin daukotzun harremana. Ama dana baldin bada, zuretako. Zure bizitzako gida baldin bada, norberan bizitza bukatzen da momentu horretan. Harreman horren marketan daudana, min hori. Ontxe bertan, arrasaten ospatzen dabitz gure lagun min baten eriotza, Danel Goikolean eriotza. Eta leheniak etorri jaten nien esan duzte, Eider, jo, iguale zelan sentiruten zara, etzazelako bere agurrien. Eta nik Danelekin nauken harremana zan amorro dio. Hola, oso igualak itzen, eta gauken olako harreman gogor bat. Eta momentu baten sentiru dut, bueno, ba gurtu nazela berataz, ez? Eta nire leku gaur hemen zala, zurekin, ez? Amorodio horrek egiten dauena da, harremana, bueno, pixkat ostu. Eta ostu egiten baldin bada, mine, ez da horren bestekue. Hori bai, harakatzen badugu min horretan, azpi horretan, bueno, ba mintzakon badau. Normalien, amorrua karkasa bat moruen da, ez dutzo izten urteten minari. Orduan importantia da bai ez da, amorru prozesu bat bizi izen baldin badugu. Zelan da? Sandra esanik, zure izena? Gero zelan ikusingo zuen, Sandra. Zure prozesua oso desberdina da, ez da? Zure prozesua da amorru handiko prozesu bat, gero ikusiko dugu segatik. Orduan amorru horretan bizi garenean, minerako bidea oso zaile da. Ze mine da konexinua. Eta amorru hori bizitzia da, lehengo amorrua biziko. Eta hori garbitzen dugunean, gero minerako bidea egiten dugu. Ez dakit jola izendan zure prozesua. Gero hitz egingo dugu. Bai, gainera, bigarren dokumentalan izenburu izan zen Zuminetik eta Zaminetik bakera, ez? Osea, prozesu hori, ez? Eta dolu guztitan gertatzen dena, baina Zumina eta Zamina, ez? Eta orduan Zuminetik ateratzen garenean, pues igual ja posible dugu konektatu Zaminakin, ez? Eta Minakin. Eta, bueno, ja, modu naturalagoan edo jarraitzia, baina, bueno, Zumina hor dago, ez? Eta gero maitasunakin lotuta, hitz egiten dugunean, esate baterako, badagoz dolu batzuk, hain onartuta ez dago zanak, ez? Eta esate baterako gertatu daiteke, amama hiltzea 97 urtegaz, ez? Esate baterako, 97. Eta, klaro,
zu kontziente zara zerebralki, zure amama, bueno, pues gainera gaixorik baldin badau, pues bueno, eriotza hor dagola. Baina eriotza iristen danean, eta harreman potente bat egon danean, maitasun handi bat egon danean, sentituko duzu, mina. Eta buruak bai esaten dutzula, bueno, pues bizitza legea da, eta hori guztia, baina gero dago bihotza. Eta bihotzak agintzen dau momentu horietan. Eta batzutan, pues igual, ez dira dolu hain onartuta, esaten dugu, bueno, baina oso zarra zan, ez? Eta, bueno, da adibide bat, ez? Baina klabea da maitasuna, ze harremana egonda. Eta amama zuretzako izan baldin bada, pues ikastolara joaten zala zure bila, eta gauza horiek guztiak presentzia hori, ez, zure biografian, pues azkenean horrek agintzen dau. Eta esain beste, zenbat urte zeukan, edo orduan, bueno, pues hori da klabetako bat, ez. Bai, azkeneko terapia indot ontxe, etorri aurretik, 14 urteko neskatilatxo bate hiljako 100 urteko amama. Eta hori da, kasu hori da. Azkenean inork ez da onartzen bera doluan dauenik. Zelan 14 urtekin eta 100 urteko amandria, bai, baina esken niretako 100 urteko amandria dana izen da. Dana. Oso garrantzitsua. Azkenean, bai, zerebralki pentsatzen ditugu gauza batzuk, eta, ez? Burua alde batetik doia. Bai. Eta bihotza beste alde batetik doia. Hau da, gure buruak esaten dau, ez? Oina alargun gelditzu naz, eta bakarri nau, eta nire umiekin aurrera inbiot, eta baina sentiruten dutena zer da. Lehengo xok egoera bat ere gongo naz. Nire gizona fantzanaztien hilda bihotzeko batek emunda, eta ni ontxe bertan nau xok egoera baten. Eta gero prozesuen aurrean oien einien, joango naz sentitzen, batoketan jatena, ez, bizitzia, ez, xok egoera hori pasautakoan, bapatian konturatuko naz, ostras, ez da, bueltau bier, ez, momentu baten beti dago horre irudikapen hori, ez, etorriko da, ez, ero, ondion hor dago, baina momentu bat heltzen da, baina ez dela etorriko. Eta konturatzen garen nien hortaz, da, falta motatze hori, ez, benetan ez da etorriko, eta ez da egongo. Orduen badago hor dimensio oso importante bat, eta oso gogorra dana, eta da, falta motatzea, ez da. Eta gero, onarpenera heltzen garenian, orduan, ez? Prozesua bizi dugunean da, bueno, oin zehingo doni bakarri bi ume txikikin, ez? Orduan, baina momentuaren garrantzia, ez? Dolu prozesuan, ez? Eta, bueno, lehengo momentutik laguntza eskatzen bot, laguntza behar dut, eta, bueno, prozesua bizitzen dut lagunduta, eta, bueno, dimensio guztiak bizitzen ditudanean, helduko naiz, lehen hasian esan dugun eraldaketa momentu horretan, ez da? Eta eraldaketa momentu horretan, bueno, erabakiko zerrein ni bakarrik gelditu ganaz, bi umekin alargun gelditu ganaz, baina poliki. Buruak egiten dabena da, lehenengo minututik, azkenengo minutur arte. Eta bain, bakarri nago, orduen laguntzarik ez dut behar, orduen ni gelditzen asumiekin, orduen, ez, prozesu bada. Eta kasu konkretu bat, eta berro egin nabilontxe bertan, segurasko streamingean egongo dira, entzuten. Orduan ikusi digun prozesu horren garantzia ez da, eta kasu berezi horretan, aipatu gure dutena da, inguruko sarea. Hau da, konturatu barik, eriotza bat egonda, eta eriotza horren inguruan mugitu da jende pilo bat laguntza eske, eta konturatu gara profesional desberdinak, atzo gauean lagun baten etxean egon nintzen, eta esaten duzte idar, ume baten dolua lantzen hasi binaz, abai, ez da izango. Bai, lagunduko estazu, eta berakin hitz egiten konturatzen gara familia berdina dela. Orduan, zela pertsonok eingeikien laguntza eskatuaz, eta konturatu behin barik, kriston sarea inguruen montau, gure laguntzarako, eta zer gara azkenian. Minean gauzenian da bakarri gauzenian zer da behar duguna. Sare hori. Orduan, ze importantia da, ez da? Doluan gauzenian sare hori sortzea. Hau konturatu barik sortu da. Sare hau, egun batetik bestera, bata bestiakin hitz egiten, konturatu gara, kriston sarea sortu dauela beraiek. Baina sare horren importantzia eta zabaltzearen importantzia, ez da?
oinin dugu moruan, teknikoakin, laguntza behar dugu. Ez dakigu zelan jarraitu. Laguntza mesedez, ez? Laguntza eskatzean importantzia hori, ez? Aber bigarren korteakin, sorte gehiago ikiko dugun. Bai, esperientzia duna gara. El doliente entra de un modo más específico y concreto en el duelo. Se entrega al dolor. En esta entrega al dolor, el doliente va a comenzar a hacer las tareas del duelo. Básicamente tendrá que ver con 5 tareas que son las que prepararán para la última gran tarea del duelo. La primera, pedir perdón. La segunda, perdonar. La tercera, dar las gracias. La cuarta, decir te quiero, para finalmente poder decir adiós. Bueno, pues orain ikusi duguna Julio Gomez da, beste maisu bat, Izaskun Andoni bezala, medikoa da Santurtzin, Hospital San Juan de Diosen, eta zainketa paliatibotan Euskal Herri mailan da, bueno, pues, pertsona hundi horietako bat, ez? Eta nik asko ikasten dut berain gandik, ez? Eta lehenago hasi gara pixka bat fasei buruz, ez? Xok faseari buruz eta onarpenan faseari buruz guk aurki hutsaken fasei buruz baino jorratu dugu pues, egin beharrak, ez? Osa, pixka bat las tareas del duelo esaten dana eta nire asko guztetan jate, zelan diran, bueno, pues gauza batzuk dano deukogu zer barkatu beste pertsona bateri, dano deukogu barkamena eskatzeko zerbaitegatik beste pertsona bateri, ez? Eskerrak emoteko, maitasuna berriro, maite zaitut esate hori, eta azkenean agur esatea. Eta orduan zentratu ginean horretan, nire uste dut oso didaktikoa dela, baina, bueno, fasei buruz hitz egin dezakegu, bai. Bai, tareak oso polita da esan dozuna. Tareas del duelo eta hitz egiten dugunean, da, bueno, nik beti esaten dut ziet pazientei da, torlojuak askatzia bezala, ez? Hau da, hemen gelditzen dira doluan lantxo batzuk egiteko, ez? Da, hemen badau lantxo bat, hemen badau beste lantxo bat, hemen badau beste lantxo bat, hemen beste lantxo bat. Orduen da, torloju horrik askatzia, askatu, bizi, eta berriro be, goxo bere lekuan jartzia, ez? Piskat hori da, ez? Bueno, fase horreik edo tarea horreik adierazten duzkoena, ez da? Eta zelan identifiketan die tarea horrek. Bueno, normalian terapia egiten dugunean hitzan bidez, ez da? Eta hitz horrek sentirura egiten duzkunaren bidez, ez? Nora eruten gauen, hor ikusten da, ze tarea gelditzen dien pendiente, ez? Eta tarea pendiente horrek bizitxakuan, benetan, bueno, gure neuke nire bere azken nahi asan lurperatu izeteie, baina momentu horretan ez gauen egin. Da orduen, gaurko egunien zer ingo zeuke. Gustoko litxakite bere azurreketara teie, inzineretie, eta gustoko litxakite lorraz bixen sartzie, ero berak gure egun leku horretan sartzia, adibidez hori zen liketarea bat, ez? Eiteko dauen tarea bat, ez da? Segatik, mina dauelako horren atzien. Hau da, badau aitaren borondate bat, badau momentu horretan xok egoeran egin jogu alizen duguna, ero momentu horretan egokixen iruditzen jakuna, baina denporara konturatzen gara, horrek min bat sortzen dauela nigan, ez? Jo, nik haien nahi hori gustauko litxakit betetie. Hori da tarea bat adibidez, ez? Berak benetan gure euen horrek paki emun bitzo bera, paki emun bizku guri, ez? Hori da, ez? Azken nien torlojua askatu eta lotzie. Hau oso garrantzitsua da, ze batzutan bizitzak aukera moten duzku, hau egitea bizirik dagoenean pertsona hau, ez? Eta minbizia, Alzheimerra, gaixotasun kronikoak izan daitezke oso impactanteak, oso krudelak, oso sufrimendu karga handizakin, baina alde hona da denpora bat emoten duzkula, hau lantzeko, ez? Eta, bueno, apur bat doluakin hasteko, eta
tau guztia esateko, ez? Eta barkamenana eta dana, ez? Osa, hori posible dugu egin eriotza baino lehen. Eta hori da, bueno, alde ona gaixotasun kroniko hauena, ez? Eta batzutan aukera dauko egiteko, beste batzutan ez. Desde luego, eriotzak bapatekoak direnean, istripuak, hilketak eta suizidioak eta ez dekogu denbora hori, seguro. Eta azkenean, oraintxe esan duzu, beti dago denbora, ez? Osea, behin pasatu ostian, eta gainera, orain pandemian, batez be lehenengo hilabetetan, hau pairatzen ari gara, ez? Hainbat kasutan, ez? Ezin izan gendula egon gure senideekin, eta doluak trabatu egin dira. Sarritan, ez? Eta mezua da, beti be aukera dagoela, gerorako egiteko hileta moduko bat, omenaldi moduko bat, Josean hartzena, eta, zelan egin zuten, barkatu ez, Usurbilgo beste honena, egin zuten urte betera, ez? Beti dago denbora, ez? Zuek badakitzue Iñakik ospitalien lan egiten dauela, eta niri gustoko jaten entzutie, karo, gustoko jaten entzutie zure gotik, zela laguntzen dozun momentu hori bizitzen, ze hemen dazen pertsona askok zurekin bizi zen daue, eta uste dut danok ados gazela erregalu badala, ez da? Eriotza Iñakiken bizitzia, ez da? Orduan, ez dakitzuenok zelan dan eriotza bat Iñakik lantzen dagoena ospitalen niri bai gustoko jaten zuek entzutie. Zelan torlojo guztiak izten dituen ospitalean. Aukera dagonean egiten dugu. Ez dugu asmatzen beti. Eta gauzak ez dira gauzak ondo ateratzen, eta batzutan, saiatzea da kontua, ez? Saiatzea eta aprobetsatzea azkenean denbora hori. Denbora hori dagoena, niretzako oso politea izan da lekukoak izan garenean esate baterako, paziente bat eta berean nahi baten arteko harreman gatazkatsua egotia eta egotia hori pendiente, ez? Eta lekukoak izan garenean esate baterako goratzen naiz paziente batez, eta zelan etorri izan anai hori Bartzelonatik, denbora auki gendun etortzeko, egoteko elkarrekin, eta gero hiltzia. Pakean edo lasaiago, ez? Eta hori da itzela. Eta orduan, bai, batzutan denbora dago, eta batzutan aprobetsatzen dugu. Ikusi, eriotza momentuaren garrantzia, ez da? Guk askotan hitz egiten dugu, ez? Hiltzen dabilen pertsona batek bizitza emon aldau momentu horretan. Eta Iñakin lana hori da. Eriotza momentuan bizitza emoten dabela. Zelan da posible hitz egiten ez dien bian, nahi bata Bartzelonatik etortzia, aitak itxoiten dau, ero amak itxoiten dau hiltzeko, ez da? Eta etortzen dira, eta beira ze gertatzen dan, ez da? Beira ze momentu dan hori, ez? Hori da erregalo bat. Eriotza momentuak ondo landu eskero, Iñakik egiten daben moruen, erregaloak dira. Uste dut hori importantea lasu kontatzea, Iñaki. Bai, eta batzutan guk egin behar dugu gure lan eta bar, eta beste mezu importante bada, zelan doluen kopuru handi bat, altu bat, kasu gehienetan, azkenean sare hoiei esker, ateratzen direla aurrera, ez? Osa, modu naturalean, osa, guk azkenean ez dugu ezer inventatu, osa, guk egin duguna izan da pixka bat igual sistematizatu, eta liburutan idatzi eta bar, eta igual dokumentalak egin eta bar, baina zelan egiten zuten 19. mendian, ez? Hemen Bergaran, Kalian eta Baserrizetan, eta 8 nahi arreba, eta, ez? Ni komentzitutan nago, inkluso Santimaminetik sarritan pentsatzen dut. Santimaminen zelan egingo zuten. Ni komentzitutan nago ja Santimaminen, bertan, zegoela empatia gaitasun hori, eta egiten zutela euren moduan. Eta gero historian zehar, gero eta hobeto edo gero eta, ez? Erdiaroan, zelan izango zen hemen erdiaroan, eta beti egon dela kapazidade hori, ez? Jendea babesteko beti egon dira pertsona horiek, komunitatean, ez? Eta, gero beste lan dagoz profesionalak
edo gagoz, baina komunitatean importantzia. Bai. Ikusten duzu esela kentzen dutzen bere buruai. Ez, Hola, horrela. baina da itzela, Aste honetan esan dotzat, lehengonean lagun batekin hitz egin eban, bere aman eriotzan zela lagundu zeban, esplikau zoztan. Eta esaten dutzen Iñaki, ez dakizu ze eskertuta dago Amaia nire laguna beraman eriotzean, ederrezte, ez dakizu lan etorri zan. Lasaitasun batekin, goxotasun batekin nire amai esaten, benga, ja, erabaki sartu bia da, ja, bizitza bukaera ara heltzeko, lasaitasunakin. Eta lasaitasunakin bizitzen da bizitza bukaera. Naiz da bizitza bukaera izan, eta ez dutzet gure, bera kentzen dabil, baina nik ipini gure dutzet. Bere lanan, bueno, ba iten da bena, ez? Kontu dutan euki, momentu horretan egiten danak, ez dauela etxeko lanik ekarten gero. Hau da, ez da gelditzen tarearik egiteko. Ze momentu horretan gauzak oso goxo eta oso ondo egiten badie, eriotzaren momentuan, ez da gelditzen traumarik, ez da gelditzen esen, dana garbi gelditzen da. Gero gelditzen die beste etxeko lan batzuk egiteko. Gero eraukuek. Baina eriotza momentuaren garrantzia gure neuke pixkat azpimarratu jakinak hemen dauen. Bai, pena da posamen ez egotia gure gerentia, gure zuzendari medikoa. Ze nik konbentzituta nago, ez dakitela benetan zainketari ingarriak eta hau guztia dolua eta hau guztia zer dan, ez? Osa, ez dakit. Madari buruz berbain dezakegu bai, eta elkarrekin egon gara konsultan, eta derrepente momentu baten erabaki dabe ez dela beharrezkoa, eta COVID-agatik, dana da koronavirusa, eta orduan, bueno, pena gaur ez etorri izan, baina, bueno, igual beste hitzaldi baten etorriko dira. 3. kortea. Más que las muertes, me han impresionado el sufrimiento de los que quieren a quienes han muerto. Eso siempre es impresionante, sobrecogedor, desgarrador y parecido entre sí. Bueno, hau da mendian hilen korte bat, Juan José Sebastianena, eta pasarte hori aterata dago Cita con la cumbre liburutik. Ez baduzu irakurri, guztiz gomendagarria da, zena hil zan Atxo Apellaniz, K-bira egindako espedizio baten, eta zelan Juanjo saiatu zen bera, bueno, pues, erreskatatzen eta bar, eta zelan bizi izan eban berak eriotza hori, ez? Da benetan gomendagarria, naiz eta oso mendizalea ez izan, Cita con la cumbre, oso unkigarria da. Eta azkenean da, korte honegaz, ekarri nahi izan dut, mezu hori, ez? Osea, berari impresionatu izan diona izan da, eriotzak eurak baino, doluan pasatu diran hoien guztien sentimenduak eta egoerak, ez? Zelan esaten dagoan, ez? Osea, me impresionó el sufrimiento de las personas que querían a los que han muerto, no? Eta bueno, hitz egin dezakegu mendiari buruz, hitz egin dezakegu minbiziari buruz, hitz egin dezakegu beste indarkeriari buruz, eta berak esaten dago, ez? Impresionantea dela, eta aldi berean dela oso antzekoa bata bestearekin, ez? Eta hori da beste puntu bat, ez? Trilogia honekin azkenean hori da oso desberdinak dira, noski, ez? Dolu bakoitza eta inkluso familia bakoitzean, sare horretan, ez? Zelan bizitzen dagoan, senarrak edo semiak edo anaiak, ez? Eriotza berdinakin. Baina are gehiago, ez? Eriotza oso desberdinekin, azkenean beti dagoela hor zerbait aman komunean. Eta oso antzekoak direla, eta ni hurbildu nintzen esan daren gana edo olatzen gana, hurbildu nintzen azkenean hortik, ez? Empatia horretatik, ez? Da mundu oso desberdina eta oso delikatua, baina azkenean horrela hurbildu ginen Aitor eta Bixok, ez? Esan ez, bueno, gu pasatu gara hortik
seme moduan, ez? Eta hortik, ez? Kasu honetan ez profesionalki medikoa naizelako da, ez? Osea, seme moduan hurbildu nintzen, alaba baten gana, bi alaben gana, hurbildu ginen, bi seme, bi alaben gana. Bakoitza gure, ez? Gure izan zan minbizegatik eta bestela, baina azkenean zenbat gauza deukogun konpartitzeko eta urlertzeko batak besteari. Oinarrian mina da ozeano bat, ez? Eta heriotzak die olatuak. Orduan, olatu batzuk lehentsu hau, beste batzuk berandutsu hau, baina ozeanoa danontzako da berdina. Mina, berdina dalako. Minean ez da desberdintasunik, moduagatik, ez? Zuei joan zitzien nien Sandra taulatzen gana, nondik joan zinaten, seme moruan bizitako minetik. Eta zuen kasuan minbizia izan zen arrazoia, zuen kasuan erailketa, baina azkenean oinarrian berdina da. Ozeanoa berdina da, mina da danontzako. Eta orduen hortik empatizetan du, ez? Bateratasun horretatik, ez? Ze polita dan minan ozeanoa baita, Ze interesgarria dan, zemat batzen dauen minaren ozeanoak. Asko. Me encontré una vez con una chica de mi barrio y estuve hablando y cuando me la volví a encontrar me dijo, pues ¿sabes qué me han preguntado? Que qué hago hablando contigo, que a ver si no me da miedo. Bai, hemen niretzako Zuminetik Bakeran dokumentalean, hau da, igual, irudi potentenetarikoa. Hemen dago Sandra bere auzoan, San Andresen, bere kalian, hor erdixan, gaina Txuribeltzian, bakarrik. Bakarrik. Eta mezu hau oso importantea da. Eta berriro esaten dugu, bere kasuak konotazio asko ditu, baina gutariko zenbatek sentitu dugu bakardade hori, ez? Ez ulertze hori edo beldur hori, ez? Batzutan sentitzen dugu, zelan jendea ez da hurbiltzen gure gana, ez dakitelako zer esan. Eta bildurra deukielako hankasartzeko. Eta azkenian, erresultaua da, bakarrik egoten zarela, bakarrik gelditzen zarela. Eta gustatuko litzateke ondo gelditzea irudi honegaz, ez? Ze da, batzutan egiten duguna. Eta da, edo prudentziagatik, edo errespetuagatik, eta ez, nik uste dut ez dukula zer ikusirik errespetuak, da gure bildurra eta gure... Eta azkenian, ze onura egiten dagoan, WhatsApp bat, eta edo bizita bat, edo deitzia momentu baten, telefonoz, eta gainditzea gure beldurra, eta esatea, joango naiz pertsona honen gana, konpartitzera arratzaldeen zati bat, edo kafe bat hartzeko, edo dena delakoa da, mendira joateko. Presentzia da hitza. Azkenean eriotzan bizi dugunok, lehenengo pertsonan bizi dugunok, bizi dugu oso modu isolatuan. Eta azkenean min bat bizitzen gabitzen nien da, bainok ez bagau ulertuko moruen, ez da? Da, bueno, COVID-a bizitzen dugunean moruan, ez? Tokau jat eta hemen nau. Orduan asko isolatzen da, dolu prozeso batek asko isolatzen da. Eta presentziaren garrantzia zuk esaten duzu moruan Iñaki. Ze importanti edan esku bat, ez? Hemen nau eta ez dut gure inokin egotia. Bueno, baliteke. Doluan dauenak, adierazten dau, sentiruten dauena. Baliteke tsunami emozional batian egotia eta baliteke esatia gaur ez dut gure inokin egotia, ze amorratuten hau eta benetan Sandrak esaten dauen moruen, esatutzien moruen, zeinekin egon zara berbetan, zela egon zara pertsona horrekin berbetan, bueno, hori be, doluan ez gauzenok, eta eskaintzen dugunok laguntza importantia da onartzea be bai, bueno, gaur, holan dau. Hemendik egun batzutara berriro besaiatuko naz. Ze moduko eguna daukutzu gaur hori da galderia. Doluan dauen pertsona bat, bizi da presentian, eskestakit bixar, ze pasau bidan, ja, gabonetako afai batera fan biot, bueno, igual ez.
faningo naz, baina igual babesgune bat behar dut, eta igual momentu baten urten inbiot, ze ni emozionalki momentu horretan, bai, ez dakitzela egongo nazen. Orduan, doluan dauen pertsona batek behar dau ulertute dauela sentiruteie. Orduan, doluan ez gazenok, presentzia utzakin, inakik oso ondo esan dabe moruen, ez, ba, hemen hau. Ez dakit zeu segure dozun, ez dozun gure jakin hemen hauela, ez? Igual izan leke gaur ez eukitxe ezuk egun non bat, eta gure dozu bakarrik egotia, bueno, ba bakarrik. Ero ikusten dugu sartzen dabilela zulo baten, eta hor ja bai, apur bat tireketako gazela, ez, pertsona horrei, ez? Eta esan, bueno, sentiruten dut, ba, zuluen sartzen zabitzela. Eta uste dut momentu honetan zeo zein beharra dukaule. Hori be bai. Batzutan egon, eta presente egon, mendi buelta bat emongo, kafe bat hartuko, edo gaur ez da eguna eider niretako. Bueno, ba ez da zuretzako eguna. Eta presentzia eta kontaktu hori baldin bada horrela, oza, fizikoa eta besarkada baten bitartez eta da zoragarriena, ez? Benetan berotasun, epeltasun humano hori. Baina, ziurazki, gertatuko jatzue, ezagutuko dozue baten bat, pertsona horiek, hor egoten direnak, eta igual bizi direla, emetik 500 kilometrotara. Lagun hon horiek, edo lehenguzu hon horiek, eta naiz eta ez egon fizikoki, pertsona horiek hor dauzala benetan, esaten dagunean, ez? Bakizun non nagon, nahi duzunerako. Batzutan esaten dugu esatearren, baina badauz pertsona batzuk esaten dabela bihotzez, eta danok dakigu zeintzuk diran pertsona horiek. Orduan, jo hoien gana, ze badakizu zeintzuk esaten daben bihotzez. Eta batzuk igual bizi dira esaten dugu Extremaduran edo Galizian edo. Eta gai direnak hartzeko kotxea eta zure gana joteko. Eta hori da bizitzak dukon alde zoragarria, ez? Osa, doluan zago zanean, zure Sandrak esaten dugu, bai, zuminetik bakeran, osa, zure lagunak, pentsatzen zenduna, zure lagun honenak zirenak eta batzutan desagertzen dira. Eta hori humanoa da, ezin dugu ez da ere igual epaitu horrela da, hain bortitza da gertatu dana, desagertzen direla. Baina beti egongo da alderantziz. Pertsona bat igual lanekua hainbeste etzen duen berbarik egiten eta errepente, jode, demostratzen dutzula, ostras. Hor da, hola. Pertsona horietako badala. Orduan, bueno, beti konpensatzen da edo konpensatu daiteke. Relatibizatzeko garaia da, dolu garaia be bai. Hau da, bueno, batean konturatzen zara, olako momentu batean zein dauen zure onduan. Batzutan izaten da, gaur inventadoten hitz bada, antigorputz emozionalak ez dituelako. Hau da, batzutan pertsona batzuk ez dakixen nos zelan egon zure onduen, orduen ikenda biena da, bai gexi, ez dauki baliabide emozionalik, orduen, ez esan gutzut, o zela esan gutzut, ez dakit. Bueno, olakotan importantiena da ez dakit zer esan be. Ez dakit. Benetan esaten dutzut ez dakitela zer esan be, eta baliteke hanki sartzie. Nik adira segurotzuten gauza bakarra zure onduen egotie gure dutela. Ez da. Orduen hor bikazu da, ez da. Batzutan pertsonak, bueno, antigorputze emozional horri barikuek eta jakinez zer esan, zerrein. Eta beste batzutan, igual benetan gure onduen ez da zen personak eta relatibizetan dugu egoera horretan, eta esan dugu, nik uste neban benetan nire onduan zegoela, baina eta batean agertzen da ondoko bizilaguna egunero arrautzekin eta urrengo egunien natila egin eta hau, bueno, momentu importantia da beba, ez da, konturatzeko zein dauen zure onduen da zu zeintzen, ez da, eta orduan aldatzen da, ez, bizitza patroi aldatzen da, horretik hasiera-hasieran esan duguna, eriotza horren aurretik pertsona batzu ginen, baina eriotza horren ostien beste pertsona batzu gare. Ez da? Zergatik, bueno, bizitza patroia guztiz aldatzen dalako, eta baliteke aurreko bizitzan pertsona batzu gure onduen egoteie, eta gero bizitzen gabitzen bizitzan, igual beste pertsona batzuk desagertzie, beste batzuk agertzie. Eta antigorputzena da mundiala da, erabiliko dut. Eta justu, pues bueno, bizilagun errukitzu horiek, vecinos compasivos esaten dena. Azkenean, arrautzekin joaten dan bizilagun hori, azkenean,
kargatzen ari da antigorputzekin, gestu horrekin, ez? Empatiatik haratago joaten zarenien, errukia sortzen da, eta egiten duzun zerbait. Esate baterako hori, edo pasteltxo bat, edo dena delako, edo geldituko nahi zure semiakin, zure umeakin, edo. Egiten ari da, pertsona hori kargatzen ari da antigorputz emozionaletaz. Eta alik eta, egiten baldin moduzu behin eta berriz, azkenean dira, txertuak. Eta dosia, errefortzuzko dosiak. Eta izan daitezela 15. Hori da. Ero gehi. Epala. Eskerrik asko, Sandra, Bai, benetan. Eta orain pasatuko gara. Bakotxa egin du duelua edo eraman du gaia, bere errekurtzuaki. Nik aukidol laguntza jaso izan du, baina orain. Urtea pasatu direnean, eta lo egiteko, eta pizkatulako gozetareko lo. Bueno, justu desagertu da iruditza, baina beste irudi potente bietako bat. Horre ikusi duzue Olatze Txabe, Kanpasarreko euren etxian. Gaur egun dago, esaten da, urteak pasatzen direla, gaur egun dago dana grafitiz beteta eta abandonauta, baina garai hartan, orain dino bastante txukun zegoen, eta ikusi duzu, bera hor bakarrik, bai, ez? Eta bera kontatzen da, urte askotara hasi zala aurre egiten doluari, inoiz ez da berandu, Bera kontatzen da, Zubinetik bakeran zelan, kostatu zitzaien pilo bat, kanpaserrara bueltatzea, bere aitan erailketa eta gero, ez? Bertan bizi zirian, eta kostatu jakon urteak, urte mordo bat. Eta horrela da, bakoitzak behar dugu denbora tarte bat. Minarekin da berlazio nauta. Hau da oso adibide hona da, ezin azurreratu aitzen etxera. Mina inbesteku da, ezin dutela bizi min hori, etxera aurreratzen nazeneko min hori. Horixe da. Sandra, soposatzen dut zuri berdina pasako jatzula, San Andresen. Azkenean, pixkat kontau gure dut, zuk zela ez tozun kontauko, bani kontaukot. Iñakik ineuenien Zubinetik bakera, momentu horretan politikoki ondion Euskal Herrixen gingu zen hortxe. Eta orduen etzabien gure izen hori asko zabaltzeik. Baina ikusi dozuen irudi hori, Sandrana eta Olatzena, da Euskal Herriko pakiaren irudia. Sandrana eta etak eraileuen, eta Olatzen aita Batallón Basko-Espainol. Batallón Basko-Espainolekin eraileuen. Ikusi dozu eze irudi, ez da? Berdina. Ikusi dozu eze irudi, zein darra dakan irudi horrek. Bi pertsonak, bi erailketa bizi izan dituen bi pertsonak elkarrekin irudi baten beraien minetik elkartuta. Eta Iñakik hori inoiz ez dago esango, baina hori da la hostia. Bada, azkenean esan duguna, laga bar duzu gauza pilo bat albo batera. Eta azkenean, konexin hori egiten duzu pertsonekin orokorrian, konektatzen duzunean horrela, begietara begiratzen. Eta ikusten duzunean beste pertsona zu bezalakoa. Eta orduan hor beste gauza batzuk gelditzen dira, bakoitzak dekogu gure historia, gure biografia, gatoz toki batetik, ez? Eta hori ez da aldatuko, edo ez du esan nahi, baina konektatzea, ez? Eta elkarrekin bizitzea, hori orduan, azken egin gendun zora luzen, izanekin eta horregon ginean. Eta Sandra eta Olatze etorri zirean, hori izan zen Zubinetik bakera azkeneko aldiz egin genduna, justu ja pandemia bat egon,
Baina, bueno, auki gendun lehiotxo bat, eta oso polita izan zen. Oso polita izan zen. Politxa, eta barriro esaten dut, la hostia. Begira, ze sumina garen, ez? Ez daule ikusten duzue irudi horrek atzien daukena, ez da? Ni moruen ikusten duzue? Bai, ez? Irudi horrek, hemen gainera, bueno, adin konkretu bateko emakumak eta gizonak ikuste ditut, eta, bueno, Euskal Herrixen bizi izan dugu min garai luze bat. Batetik eta bestetik, baina minez bizi izan gara. Eta bilurrez, eta, bueno, Euskal Herriko historia tela. Orduan irudi hori da. Bai, eta gainera esaten dugunean hitz egin dezagun eriotzaz, hitz egin dezagun suizidioaz, hitz egin dezagun Alzheimerraz, minbiziaz, eta nola ez dugu hitz egingo oneri buruz, hemen. Osa, hori ezin dugu disimulatu edo beste toki batera begiratu, ze gainera guzti azkenean da sendatzeko, aurrera ateratzeko. Eta azkenean sostengu hori beste modu baten epeltasun hori jasotzeko. Eta inoiz ez da berandu. Aipatu gure dolu sozial bat, ez? Euskal Herrixen bizi izen du, danok bizi izen du dolu sozial bat, danon dolua da. Danok bizi izen du gure herrixekatiko mine. Moru baten, obestien. Baina azkenien da, herri honetan bizi izen garenok bizi izen duen min bat. Eta bapatian, Iñakik hau egiten dago. Zer da hori? Bakea, bizitza, minetik bizitza, ikusten duzu ze indarra da kanonek, ez? Ze azkenian, ikusten baduzu ez minetik bakeran, danok sentiru izen dituen bilurrek sentiruten die. Danok sentiru izen dituen amorruek sentiruten die. Modu baten obestien, baina amorrue bardine da. Danok sentiru izen ditu hau bildurrek. Kalera urteten gauenien eta kalien arrasaten, bueno, eta nik artelan barien bizi nintzen nien, nahan pasetan ziren gauzak, dano bizi zeintu hau. Eta danok dauko min bat horratzien. Euskaldunok batez, ez? Danok. Alde batekuek, bestekuek, aranguek, onguek. Eta aukeri badukutzu ikusi. Suminetik bakera. Ze da? Euskaldun moruen sentiru geikien eskerronik onena. Da dolu kolektiboa handi bat. Eta nik neu pertsona moduan sentitzen eban beharra nik neuk zerbait esateko eta zerbait ateratzeko. Eta egin eban Bilboko lagun bategaz, berak Aitorrek egin dugu musika, soinu banda, eta abiatu baino lehen, guk egin genduen gure artean, nondik gatozen, nondik gentozen gure biografiak, eta behin gure artean hitz eginda eta guazen aurrera. Baina nik uste dute behar hori adierazteko, isiltasunean ez gelditzeko. Hori da. Isiltasuna apurtzeko. Hori da. Sandra Alada, ez da? Zuretako importantia izan zen, ez da? Claro. Zema lagundu zotzen zuri, hor parte hartziak. Asko. Claro, ze zure dolu bidian parte hartzen zengu zen enean eta olatzekin berbetan zengu zen enean, zure mina hundixak, ez? Bueno, lantzen egon zinean, ez? Beraz, eskerrak bera izta. Bueno, a ber, dano esan behar dabe, bai, oza, justu hau izan zen Gogora Institutuak egindako topaketa bat, Olatz eta Sandran artekoa, nik hori irakurri neban goienan, eta gelditu nintzen txundituta elkarrizketekin, eta orduan okurritu jakun, hau bihurtzia ikusentzunezko. Baina gu, ja bidea zabalduta zegoen, ez? Edurrean ja, ez? Baina, bai, modu maten edo besten, Bai, zu kendu importantziak. Eta, bueno, apur bat, lehenagoko mezua, ez? Alba, gure beste maistra hundixe. A veces parece que estar en duelo asusta a las personas de nuestro alrededor. Lo vemos en sus miradas y no saben qué hacer con nosotros.
A veces me pregunto si no deberían poner a todas las personas un duelo en una habitación encerrados para que no molestaran a los demás. Bai, hau da beste pasarte bat, Zuminetik bakerana, eukiren duen kristolako sortia, Alba Payasek parte hartzeagatik. Alba Payas da, estatu mailan eta nik esango nuke Europa mailan, aditu handi horietakoa, ez? Izaskun Andonek izan da bere disipulua, eta beste pertsona batzuk, eta zu modu baten, bai? Eta justu deko bizpairu korte, eta atera gendun bere beste liburu gomendagarri batetik, El mensaje de las lágrimas. Albak deko idatzita pare bat liburu, lehengoa igual iruditzen jat, igual komplikatuagoa, orokorrian, ez, jendeantzako, baina bigarrena El mensaje de las lágrimas nik uste dute ulergarriagoa dela, ez, eta mezuak igual danok ulertzeko moduan, ez, eta, bueno, kolaborazio egin eban guretzako, eta, bueno, lehenago esan duguna, ez, bildur horretatik azkenian emoten dau, molestatzen dabela edo dogula, ez, osea, doluan gauzanean, eta orduan, bueno, danak gela baten sartuta, eta horrela ez duzu molestatzen, ez. Gizarteko zoriontasunean, eta edertasunean, eta beti gazte, eta beti, ez. Selfien garai honetan. Dana posik, dana ondo, dana, ez. Selfien garai honetan tristurak lekua dauko. Selfien garai honetan minak bizitzen ditugu, amorruak bizitzen ditugu, eta hori be bagara. Ez gara bakarrik postasuna, eta, bueno, ez, bagara dauena. Eta orduen, egisa da tristura ondixa bizitzen gabitzen nien, lehen esan duen moruen oso bakarti bizitzen da, ez? Eta gainera, esango nauke, ni akortanaz doluan ninguenien, ekaitzen doluan ninguenien, sentiruten nauen, beste amatxon batzun gana faten itzen nien, hain gaizki sentiruten itzen, eidurre. Zure semia jaixo zan, guri ekaitzen hilabete berandu hau. Hilabete terdi berandu hau. Ni euron gana faten itzen nire min guztiak, inezin hauelako nire umie egon, euki, eta, nik sentiruten itzen, eurek ikusten ninutela, como un ángel negro edo, hola, zerbait, hola, hori da ni sentiruten hauena, Gero, denpora jakin jo, ez tala hola izen. Idurreke adierazti duztelako, eurak bilurra ondixe pasau zauilako euren aurdun aldizi bukaeratan, eta empatizau hauilako asko nire gure galeriakin, eta oso gorra izan zala eurendako bebai. Eta hori hitzegin ja, ez? Lortu dugu jakiki, ez? Azkenean ez pagau hitzegingo, ez gau jakingo, ez? Momentuan aizla biten zara, eta boixe, te bez como un ángel negro. Eta joaten zaren leku guztietara da, como, bueno, badator eriotza. Bizipen hau da. Doluan dauen pertsonian zera da, badator eriotza, eta karo inok ez da gure eriotza eta hitz egitea. Horratik esaten dago Albak, igual gizarti gureko ginuela doluan gazenok danok gela baten sartzia. Zeinok ez da gure honetaz hitz egitea. Baina uste dut importantia dela, ez? Ni doluan ninguenien, izaskun izaten otzan izaskun. Bakizu ze botaten duten faltan. Arek andrak baltzez jantzitxe fatezienak. Lutue hori xe botaten du faltan. Ze hola, bentzet, baltzen jantzitxe banoie, errespeta bingo naue. Eta hola badakixen ni lutuen nauela, eta, sozialki bebai, bada modu bat esateko mesedez, errespeta izuen nire mine, ez? Ze politxe esan, ez? Gero txarrena da, lutu erropa horrek batzui 40 urte irautziela, eta orduen, ni tanto, ni tan kalbo, ez? Baina, ikusten duzu ez da, garaiaretako lutu horren garrantzia, ez? Azkenean lutuan edo doluan gauzenean, sozializatia oso zaila da. Guk uste dugu, garela eriotzaren irudi, eta inok ez dagoela gure eriotzataz hitzein, eta gutxio gurekin. Bai, komentarixo bat irudi honekin lotuta ikusten duzu neska bat, hau bat apauta, ingelesez agertzen da, bortxaketei buruz, zifra batzuk emoten dau, eta neska isilik, ez? Bildurragatik edo batzutan zuk ez esan ezer
isilik, iso. Eta justu urrengo estenan nik uste dut agertzen dela Arantxa Urreta Bizkaia, idazlea, erabilik genitxula testu batzuk bai bere liburu batetik, indarkeriakin lotuta bidean ikasia. Eta hor jorratzen du, Hondarribiko gatazka inguruan da. Osea, hor ez dago eriotzarik, igual gutxigatik ez dira egon asesinatuak, baina eriotza karga ikaragarria, ez? Bakizue alardean inguruan, eta orduan hor dagoz pasarte batzuk erabili genitunak, eta baten, nik uste dut urrengo estena zala, esaten dago Arantxak, esaten dago, zergatik biktimak izan margara dotoreak, ez? Eta isilik egon, eta ezer ez esan, bestiak ez molestatzeko, ez? Zergatik izan margara gu dotoreak, eta ez, ikusita zer gertatzen nahi dan, pertsona horiek guztiak beste leku batera begiratzen direnak, ez? Zergatik gu izan margara dotoreak, eta ez, pertsona horiek jokatzea dotorizea handiagokin, eta ez begiratzea beste toki batera. Pues bueno, azkenean da, apur bat begian atzamarra sartzea, baina horrela da, ez? Horrela da, osea, noiz egiten ari garaen biktimarena, eta noiz dan zilegi, noiz ez, noiz hitz egin dezakezu, noiz ez. Biktima hitza ez da, pixka da, ez? Horrez, zer da biktima hitza hori ez da? Azkenean biktimak dano gara, ez? Edo ez? Segun ondik ikusten dauen. Eskerrak eskatu dagoela xagoa, baina ez moldatzen. Eskape igual, Ja, bai. Vale. El doliente, que intenta expresar su dolor, que intenta manifestar el dolor por la pérdida de su ser querido, se encuentra con una negación social del derecho al duelo. Se expresa con frases, a veces frases hechas, pero que transmiten no llores, sé fuerte, hazlo por los demás, como si tuviera fuerzas. Tú tienes otros hijos, como si el afecto pudiera repartirse. Está tranquilo, ya descansa en paz, está en el cielo, como si eso fuera un consuelo para la experiencia del dolor que uno está viviendo por la ausencia. No te tortures más, como si dependiera de mí el deseo de torturarme, o como si no tuviera derecho a sentir el dolor por la pérdida de alguien a quien amo. Egindako esaldiak, ez? Eta igual hemen hitz egin behar dugu isiltasuna importantziari buruz, ez? Lehenago esan duzu, lehenago aipatu duzu, ez dakit zer esan. Eta batzutan ez duzu zer esan behar. Bakarrik egon, presentzia hori. Alboan egon, eta aurrean dekozunak eskatzen baldin motzu aholku bat, edo zuk zelan ikusten duzu, zuk zelan egin zen duen. Zuk eukizen duenean zure aitana, zelan bizi izan zen duen, orduan bai. Baina isiltasunan importantzia, ez? Albidetzeko pertsona horrek berbaitia. Eta tapatzen baldin badugu egindako esaldiekin, azkenean ikusten duzu aurrean dekozuna, empatiatik igual oso gutxi dagoela, ez? Eta azkenean dana oso zerebrala, entzun dozuna, eta asmo honekin egiten dugula, ez? Sarritan, eta igual pentsatzen dugu aholku honak direla, ez? Ez torturatzearena, eta borondate honakin, baina erresultatua igual ez da oso ona. Resultaba oso minkorra izan leik, ez? Gure kasuan adibidez gure izatezkoen, umie galdu daunok, ez? Eukiko zu beste ume bat, eta ja, baina guk umie gure daune gurekin egotie galdu daune da.
beste umerik ez dauko, edo Julio esaten dauenien moruen, Julioi alaba bat hiljakon 4 urte txokin edo, ez? Bai, 4 hiru urte edo txokin. Badukotzu beste seme batzuk, baina zelan beste seme batzuk? Nik Eli botaten dut faltan, Eli da Julion alabia. Zelan da posible guk esatie beste pertsoniei zer esan bitzau eriotza bat bizi izen dauen batei, ba ezer? Ez dakigu zelan dabilen bizitzen bera, ez dakigu mineko ze momentutan dauen, eta gure hitzek mine areagotu aldaue. Beste pertsoniek entzuten badau, igual hobeto atzo terapian esan zaren baten moruen, leuzemiakin urteko hilobe hiljako, eta igual hobeto hasian hilbasan, bukaeran baino. Zein gare gu hori esateko beste pertsona batei? Azteko. Eta gero, beste pertsona hori mina bizitzen da, orduen minak behar dauena da, minakik esan dabena, espresinua. Beste pertsona horrek behar dauena da, espresau, hitz egin, eskontxe bertan nau, gota galduten nau, ez dakin nun nauen bez, bale, eta gu onduen gaz, pertsona horre entzuten. Ez dugu ezer esan biherrik. Inakik oso ondo esan da, moruen, zuk zerrein zinuan aitan minbizian, nik kontago aldotzun nire esperientzia, baina nire esperientziak ez dau zurie ez gutxi ezten, ez baloretan, zuk zuri eukiko dozu, eta zuk zure bidie ingo dozu, eta nire bibentziak zehozetarako balixo gotzu, kontau ingutzut, baina ez da beste pertsoniek imun bizkun ezer, baizik eta gukin bioen bide bat. Dolo bide hori. Eta hitzen garrantzia. Zer esaten duen, segun zelan dauen beste pertsonia, joen alda, orduan minien dauen pertsona da, zaintzeko pertsona bat, ez? Holan dauen pertsona bat, ez? Hola dauena, ume jaio berri bat moduen, dardaratan dauen ume jaio berri bat, ez? Hori da, doluan dauen pertsona holan dau. Orduan oso kontu ekibiu, ez? Zela gazen beron duen, zela zeitz esateitu hauen, zer esaten dauen, ez duenak esaten be bai adirazten daue. Ez duenak esaten be, zehoz esaten dau, oso importantia dau. Doluan dauen pertsona hori ikustia, jaio berritan dauen ume bat moruen, eta, bizipen guztiak ondion bizitzeko, eta ez dakeixela zelan bizibez. Orduan importantia da momentu hori goxatzia, eta, egotia. Eta denbora lagatzea jendeari, ez? Osa, hori nik uste dute argi euki behar dugula, denbora lagatzea. Eta aterako danean, aterako da. Goratzen nahi nintzen, Barakaldon eukin eban paziente batez, etxeko hospitalizazioan nengonean, eta oso harreman estua auki gendun, oso estua. Hitz egin gendun danari buruz, eta esaten duztan, nire gauza hori buruz ez dut berbarik egin, ez da nire Andrearekin ere. Eta orduan, semiakin, bi seme zeukan, eta seme horietako batekin, geldituta nengon, mendi buelta bat egiteko. Debatik markinara joateko, oso polita. Eta justu bera ita hil zan, aurreko igandian edo aurreko astelenean. Eta 3 egun ondoren, geldituta den edo asteburu horretan, urrengo asteburuan. Eta galdetu dutzen Iker nahi dozuna. Hau laga dezakegu, beste momentu baterako, eta nahi dozuna, zuk esan. Eta esan duztan, ez, guazen eta pues, abiatu ginen debatik, iritsi ginen gutxi gora bera erdibidera, bertan gelditu ginen, ura edaten, 11etako hartzen, eta hortik ja, zan maldan bera, zan gutxi gora bera erdisa. Eta hor egon ginen, bitartean, pues bueno. Eta maldan bera horretan, hasi izan zan kortxo bat ateratzea bezala, hasi izan espresatzen. Eta, pues, aitari buruz eta
bere doluari buruz. Babestuta sentiru zen. Esan nahi dut, ez garela izan behar poliziak horre galdetzen edo zer moduz zaude, bueno, zer moduz zaude, etorri zara. Hori lehenengo gauza, ez? Eta nahi baldin baduzu kontatu, pues, hemen gaude, eta ja markinarako bidean, hasi zen. Ya está, es que da denbora laga behar dutxago jendeari. Eta egon. Eta baldin bazagoz, lagako, albidetuko duzu konfiantza hori, eta momentu egok izan aterako da. Bai, babestuta sentiruten garenian, ez? Konfiantza gunea dauenean orduan hasten gara hitz egiten, ez da? Eta barruak ustutzen ero zabaltzen, ez da? Azkenian, hori da behar duguna, ez? Doluan gauzanean behar dugu konfiantza gune bat. Eta lasaitasun gune bat, barrua zabaldu eta adierazteko, ez? Hori da azkenian, importantiena. Bai, babes hori sentitzen eta konfiantza. Bestelean sentitzen dituzu beste gauza batzuk. Eta horregatik esaten dugu, ez? Dano dakigu zeintzu diran pertsona horiek. Eta batzutan etortzen dira zure bizitzara, pertsona berriak, ez? Eta lehenago esan duguna, ez? Nik enuke esango, pertsona hau, hain sakona izango zanik eta etorriko zala nire gana, pues bai, sorpresa atsegin horiek egoten dira. Bai. Gero lankide bat, sekule ez tozu nahi egin, da batien zabaltzen zara, eta batien topetan dozu bestaldian zu muruko bibentzia berdin aukide duen pertsona bat, lehenko terapian batek esaten zeban. Ez neban uste inondik inora, nire lankideak 2 ume galdu zituela ni bezala. Hitz egiten hasi ginen, eta hor zabaldu da, beste bide bat. Gero hitz egin ezin dien gaiak eba, Iñaki suizidioa, tabu galanta daukan hitza, zer da suizidioa. Karo, badaz hor gai batzuk badirudi ezin diela ez da hitz egin. Eskerrak hitz egiten hasi garela ja. Eta presentzia muten hasi garela, gure gizartean. Suizidioa hitzaia normalizetan hasi garen. Bueno, honetaz gabitzenok, ja ulertzen ditugu, ez? Hildien pertsona horri bai. Eta joendien modua bai ulertzen dugu. Baina hau ez da normalena, ez da. Suizidioa hain, onartute egotia gizartean, ez? Guretako bai, landute dugu eta ulertzen ditugulako perfectamente zeati joan diren, eta euren modu hori zen da, eta jazta, ez da, guk termino hauetan hitz egiten dugu, suizidioaz. Baina, karo, hola hitz egitie gizartean orokorrean suizidioataz, ez da normalena. Orduan eskerrak gaur eguneko iniziatiba pilu eda zela, adibidez suizidioa aulatan hitz egiteko, suizidioataz, edo gizartean, edo hitzaldietan, edo, gozen normalidade bat emuten, bai, ez? Badaz pertsonak hil gure da bienak. Ez da bienak gure bizitza honetan egoti, Eta, euren erabakixe da, modu horretan izeti, Ze gizarte honek ez dutzi emuten, beste aukerari. Eta ulergarrixe da, baita. Claro. Baina hori entzuten duenean, gure buruak azten die kankankaran, zelan, baina nire buruaz beste inaikiela. Aukera bada. Baina inkluso egoera latz horietan, azkenean abiapuntua, empatian gaitasuna berdina da, eta ausardia hori komatxo artean hurbiltzekua, azkenean sortzen da toki berean, bihotzean. Eta, klaro, latza dala eta oso zaila, oso zerebralki igual ezin dugu hor bai mutu gelditzen garela, ez? Baina presentzia berdina da, alboan egotea eta albidetzea, pertsona hori ustia bere barrukoa eta naiz eta igual ikustia, baina nola izango naiz ni gai laguntzea, holako gauza bortitz baten, pues inkluso horretan aldozu. Abiatzen baldin mazara abia puntu horretatik, noski aldozula.
Ze, klaro, bildurra baldin badukogu bestelako eriotzekin edo, suizidioekin oso zaila ikusten dugu. Baina, bultatzen gara, toki berera. Bihotzetik ulertzen ditugulako. Bai. Eta ziurrazki beharrezko izango da terapeuta bat egotia, lan bat egitea profesionalki, ez da izango doluen 180 hori naturalki gainditzen dituzunak aldameneko zenidekin eta bizilagun horiekin, bizilagun errukitxo horiekin arrautzekin etortzen direnak. Horrela izaten da 180 baten, 85 baten, baina badago 115 hori, 120 hori edo dena delakoa. Eta orduan bai beharrezkoa dela laguntza profesionala. Bien, vale. Baina zuk egin dezakezu bai. Zuria, eske gainera da ziurrazki horrek emongo ditu antigorputzak. Bueno. Holako bat pasata gero, bertigo hori pasatuta gero. Eta ikusi dozunean gai izan zarela. Sostengatzeko, igez ez egiteko eta laguntzeko. Holako Everest bat, ez? Horrek bai sortuko dituela, eragingo ditu antigorputz, zile bat. Galantak, Iñaki? Antigorputza galantak, bai gala? Kristonak, claro. Ni benetan suizidioa eta hitz egiten hasi nintzen lasaitasunetik, kasualidades hemen Bergarako Julenen kasua tratau nagoenian, ez? Eta gite zautzen dozuen Julen. Baina sentiru nagoen hain maintasun handiakin bere suizidioa, hain ulertuta sentiru nagoen bera, berakan boton erabaki zauen bere buruaz beste itia, eta familia guztia egon gara bere terapia egiten, eta heldu gara puntu batera ulertu indugula bera, ez? Maitasunetik. Asko, ulertu dugu, eta oso polita izan da. Bere bizitza, bere eriotza, eta bere eriotza ondoren abe bai. Zentzua, ez? Zentzua. Ze zentzua da zeukan horrek. Asko. Julenentzako asko. Eta ulertu ginoanian, izan zen, wow. Baina ulertzeko leku bakarra hau da. Bihotzetik. Ez dakit izan bat denpora dekugun ere. Ez dakit. Ideipez. Baina igual momentu hona da zuei lagatzeko hitza. Zeia gauza asko atera dira, zeuden beste korten bat edo beste, baina, animatzen baldin mazari, Aprobetxau, ze bixar ez dakigu bizirik egongo garen. Exacto. Hemendik ordu batzu barru igual ez gare egongo hemen. Aprobetxau eta zabaldu. Guretako edarra izango da, eta uste danontzako izango dela edarra. Entzutie, konpartirutie eta... Erderaz esaten dau, frases hechas esaten da zuena. Neri erderaz esan zosten, ama, 80 urtekin, ituz batekin hil zan, 18 egun iraun, eta 18 egunera hil zan. Egon zan oso gertuko bat, pentsaizu ze esaleikien, eres una suertuda. Hori zela, baneetako izan zen ja persona bat, gorrotu hartu notzan, momentu hartan. Osea, esan duzuena, ez da jakitzen askotan, ze hitz esan. Honena izaten da, zuk esan duzuna, ero besotik heldu, ero isiltasuna. Eta gizonan okasinuan, horreia izan da, 6 urteko gaixotasun ikusitxa, 36 urte, eta dana. Baina beste persona bat, bai, oso gertukua eta deskantzau indozu, neri. Ni deskantzau, ni beste 6 ez, beste 16 urte jarraitzuko neba nola, zela esadike hori. Momentu hortan gorroto hartze jatzu persona horrei.
Ba, eskerrik asko konpartirutiarren. Ze, karo, zuri mina hundi xein zuen itzoiek. Ez da? Una suertuda, fíjate. Baina presentzia zan zuretako. Han zagoen ama zan. Eta ama da. Itzoiekin eguina zan ama birrien hil. Horratik esentiru zauen amorru hori. Zer zabitz esaten. Nabil bizitzen iraman eriotza, eta esan duztezun hitz horrekin, zabitz beste behin hiltzen ama. Hau da, mina areagotzen. Konturatzen zara, ez? Igual ez zauen esan inungo intentzio txarrekin. Seguru esan eguela zehose esatiarren. Askotan hori da, ez? Gerora konturatzen gara beste pertsonia dauela, bueno, momentu horretan ez dakixela zer esan da, urtete utzien hitzak die nun baitetik, ez? Ero berak uste dau, ama Alzheimerrakin ero vegetal bat moruen bizitzi, baina gure hau dauela bere kasue balitz, ez balitz biziko, ez da, berataz hitz egiten dabil, hitz horietan, baina, karo, zuk entzuten dozunien hori. Karo, zuretako hori da, urrotza jasotzien moruen, ez? Eta mine gehitzie. Justu empatiaren kontrakoa. Osa, empatia da, zure lekuan ipintzea. Eta orduan, pertsona horrek ezagutzen baldin bazaitu, jakin behar dau, zer esan eta zer ez. Ezagutze baldin badan, zeneukan harremana zure amakin. Eta ez bazekien edo ez bazeban ezagutzen, ez errez esatia. Azkenean, ez zara sentitzen ulertuta. Egiten ari da bere lekutik, baina ez zure lekutik. Eta hori da mintzen gaituna, ez? Pues igual zuretzako, baina ez niretzako. Errezeta hori ez da niretzako. Eta, esaten dugu, hori da hankasartzea. El mensaje. El camino izango da beste bat. El mensaje de las lágrimas, Alba Payas. Eta igual dago beste bat, el camino de las lágrimas, baina ez dakit. Alba Payasena da el mensaje. Egon leke beste liburu bat edo. Dolu ez autorizauak adibidez, idurre, ez? Guri hitzeginek ez da. Hori hitzegin zu gure gozo. Txoi. Nire kasua izan zen osaba bat, nik berakin betik oso harreman estua aukin hauen, oso ondo konpontzen ginen, eta gauzia izan zen, 2007ko udanez, diagnostikatu zioten estomagoko lehenengo aldiz, estomagoko minbizi bat. Orduen, ni adibidez, odolua nik orduan gogoratzen dut, ez? Nietako zelako min latza izan zen. Nik orduan, eske jauze jaten, zerua gainera. Nila hori ikusten hauen ja eriotzakin, ez? Ezaguela, irten bideik. Egia zen, diagnostiko zaila, baina ona zen. Zorionez, operazio bat egon zen, kimiok egon ziren, radio egon zen. Tratamentua, motza izan zen, 6 hilabetekoa. Eta, kasu honetan ondo jun zan, ez? Egize zan, ni kasu honetan harremana estua baldin bazan eta ona baldin bazan, ni ondiokan gehiago elkartu gintzuela nik esango nauke, ez? Naiz eta izan, egia da, olako egoerak sortzen daui, ez? Gatazka batzuk eta bar, baina oso ondo eruen ahal izan gauen, ez? Gu bazkai pila bat itzen gauen, aprobetsatzen gauen, ez, kimioak eta radioak, beste alde hori emuten osatzauen, ez, Gasteizera joaten ginen, eta aldi berian, aprobetsatzen gauen gero hortik, bazkai bat itxeko, ez. Orduen, nik zentzu horretan oso horremen ona dauket, eta gaur egun gainera, asko gogoratzen gare, ez, gauza horietaz etxien.
Gero, bueno, ondo juntzan, eta gero berriro 2015ko neguen berriro beste kantzer bat, ez, diagnostikatu zioten. Eta, bueno, kasu honetan, bueno, berriro nirako izan zen beste zaplasteko bat, baina kristona. Eta, bueno, horrek zure baliabideak, ez, erabiltzen dituzu dolu horrek aurrera erueteko, ez, beti dauz aktibade batzu, gustatzen jatzunak, izan leike idatzi, izan leike mendia, izan leike dantza, bakoitzak badaki, ez, ze dauko honor. Orduan, bueno, nik dolu horrek beti baliabide izango nauke propioak inez, inal izan nagoela. Eta, bueno, gero gauza izan zen, bueno, bigarren binbizionekin tratamendurik ezauen, gisa esan oso haul zauen, eta, bueno, horrekin joan ginen, ez, apur bat egunekoa ikusi, eta, bueno, egunekoa ikusiaz, 2018ko otsailaren 16an, bueno, horre hil zan, ez da. Tartian, bueno, Iñakikin 6 hilabete lehen hau, ez, berakin egon nintzen, ospitzalien. Bueno, niretako egia zan, izen zan gauza bat, ez, bueno, oso berezixe, ez, sentiru nagoena, lasaitasun bat, ez. Eta, bueno, 6 hilabete horreik, bueno, niretako erregalu bat izan ziren, ez, etxian, bueno, bera baserrian jaio zan, baserri zan bizi izan zan, baserri zan zaindu zan, eta baserrian izan. Eta inkluso 58 ordu lehen hau, nik nire seme-alabak eraman nitzuen baserrira. Berak bizitatzen zituen bakoitzean txupatxusak ematen zizkion, eta bueno, bere ohiko moduan, ez, txupatxusak eman zotzen, bisei, biak egon ziren bere onduan, jolazien, nire zenarra bebai, eta nik nire aldetik, bueno, egiran zen xok baten hauen, baina irakurketa bat, inal izan hauen berakin, eta, bueno, eta 58 ordu berandu hau, izan, ez? Azkenengo gunean bizita bat izan zen, nik bizita horrei irrifarre izotzen, eta irrifarre hori, horitzoko guan dauket, ez? Eta asko postenaz, egize zen, bizitako, ez, horrena. Eta umiek gaur egun, bizi daue oso naturaltasunez, egize zen, neskatiliak aurreko urtean, urte bukaeran bebai, andereinoak esan zotzien, eruteko zerbait kutsune eskolara, eta nire alabak ezak izan zezan, zerbait kutsuna, eta zer da hori, zindut esan eruen nik ez, zer kutsuna gelara, eta zelan ez ez, favoritua zo zer daukiko duzu. Eta, bai, eta korrikan juntzan bere gelara, eta, bueno, berak urtero, oporretatik etortzen zanean, nire alaban kasuan, beti katuak argalatzen zotzen, pelutxe txiki batzuk, eta gaur egun horrei dauzka sinfoniar gainien. Eta horrek eraman zitzuen, hori ez, andereinuai, erakusteko, eta, bueno, azaldu zauen, zegatik, ez, gustatzen jakon, eta beretako zeratidan kutsuna, horan erantzun zotzen andereinuai gainera, ez, niri beholan esan duzten, osabana goratzen az, eta egia zen asko gustatzen jat. Eta, bueno, eta umiak, eta mutikua bai, ez, mutikua beba, nausixagoa da, gaur egun 13 urte dauzka, eta egisa zen aurreko astean gauza oso kurioso batekin etorri jaten, eta esan osten, ama, irakurri dut jendeak ez, donatu itzen dauela eriotzan ostien. Eta, bai, egia da, bai, organoak eta donatu itzen die. Eta osabaren kasuan donatu inzauien, eta esan otzen, ez horretaz ez gauen hitz egin. Beste konpromesu batzuk bai egon ziren, eta bete genitzuen, baina horretaz ez gauen hitz egin, baina bai oso interesantia da, eta bai, baina hori eriotzaren ostian, ez da, hilda gero inleike eta bai, posible da. Orduen umiek, egiz esan, eta ni eurekin ez dut landu, bastakit, ez? Igual da gehiago, zuk transmititzen dozuna eurak hartuaz doaz, zuk konturatu barik, ez? Eurak ikusten daudiena da. Baina egiz esan, modu oso naturalien eurak bizi daue. Eta ondala, gabon aurretik, etxean geneukan arraina izan, eta neskati, eta, bueno, arraina izan,
Eta nire zenarrak esan zutzen, bueno, basurara bota. Eta nire alabak esan zutzen, ez, enterrau ingu. Eta nik uste nuen momentu horretan, nire amak behin, esan zutzen txori bat iljakunien, bere baserriko lorategian enterratuko zauela lora baten onduen. Eta uste nauen esan behar zuztela baserreran ez dauela eramatia. Eta esan ozten ez, guk lora badauzkau hemen terrazan eta hemen sartuko. Eta lagun bat etorri zan, gure etxera, eta lagunai esan zotzen, enterrau behar zauiela, arraina. Eta eurakin zaudien, euren erritua. Eta, bueno, egia zen, gaur egun, posik, oroitzapenakin eta posik bizi gara. Egize da, eta oin aprobetxauko, eskerrak zuri emoteko, Eider, lehenengo fase baten ez, nire baliabideak erabelin dituen, otzailetik udara, ez? Uda bitarte horretan, nik nire baliabideekin pentsatzen hauen, ondo nien joala, ez? Baina bapatian irailetik aurrera gaizki hasi nintzen sentitzen, lua ez nagoen itzen lehen moduen, betik lo ondo inda gero, hasi nintzen konturatzen nire gorputza ezauela betiko lasaitasunien. Eta, hor agertu zen Eider, eta Eiderrekin, bigarren fase honetan, lan nik uste aberatza egin dugula, bere laguntzakin, eta, gaur egun egiza esan oso sistema eraginkorra izan da nire kasuan, eraldatzailea, osasungarria, eta eskerrik asko, benetan, inosun lanagatik, eta egiten ari zarenagatik. Mila esker, benetan bihotzez. Oso posinau. Eskerrik asko, Igor. Oso posinau. Jasotzen ditut zure eskerrak. Eskerrik asko. Eskerrik asko konfiantza jartiarren igan. Politia izen da, zure laguntzia eta zure ondoan egotia. Jasotzen ditut eskerrak, eta emoten dutzut eskerrape bai konfiantza jartiarren. Orain esan duzuna donazioana, justu egun hauetan badabil bideo bat, neskato txiki batena, nik ez dut ikusi, baina nolabait Facebooken eta agertzen da neska oso gaztia, ez dakit, 6 urtekin edo 7 urtekin, hil egin behar zana, zerbaitegatik, eta bera pozik zegoen, bere organuak emango zizkion hainbat jenderi, ez? Eta mezu bat jende horreri, bideo baten. Erabat, gainera irribarre batekin, eta batzutan gertatzen dira gauza zoragarri horiek, ez? Tragedia batetik, itzela. Bostu metxori emondotza bizitza. Baitu. Baizta, ze polita. Itzela. Zeira ze polita dan bizitza, ez? Bizitza bukaera baita, ez? Ze polita izen lehikien, ez da? Edarra. Gelditu gaitezke zati txarrakin edo itxusiakin, hor dagona, baina gero gertatzen dira gauza hauek guztiak, ez? Eta gero kuriosa da, giza burmuina deukola ziurazki konturatu zari, ez? Igual oroitzapen mingarri hoiek, ez? Eta denborakin zelan joaten dira desagertzen, eta bakarrik gelditzen zara oroitzapen honekin, ez? Eta hori da guk behintzat karreran eta ikasi gendun, ez? Burmuinak egiten dagoela mekanismo hori, ez? Balbula hori nolabait sufritzeko, ez? Eta gelditzen zara bakarrik alde honakin, eta gero zaten duzu, baina pertsona horrekin eukin eban hori eta hori, baina, zure burmuinak erabaki da lagatzea horre lurperatuta, ez? Claro, burmuina hortarako da, inteligentia da, ez? Minakin be bai faten da poliki-poliki zabaltzen. Minera be faten da, hasian izostu iten gaitu horrati da xok egoera, ez? Burmuinak zer egiten dau. Xokian jartzen gaitu zertarako ezin dugulako asimilau momentu horretan min hori. Burmuinaren reakzio bada, ez da? Eta gero poliki-poliki zabaltzen joaten da. Eta orduan faten gara, hasten gara sentitzen, ezin dugu bapatian min guztia sentitu. Oso ondoin egaz, gu geuna hasten gare.
Bai. Ez? Bai, eta gaztetan eta umetan, pues igual beti esaten dugu, gauzak direla naturalagoak ez deukia inbeste kapa bildurrenak, ez? Orduan, adierazten dira beste modu baten, eta beti esaten dugu, ikastia eurengandik horregatik, ez? Ze erraz esaten dabe esan beharrekoa. Karo, bereiek presentian bizi dira. Ume bat presentian bizi da, orduan momentu horretan ikusten da bena, ulertuten dau segituen. Bale. Eta galdetzen dau. Zehose espadaki, galdetzen dau. Ume batei eriotzataz hitz egiten dotzaunien, importantia da, ume horren adin emozionala kontutan eukitzia. Hau da, baliabide emozional neikue badituen eusteko hori edo, ez? Konta bihotzauen hori entzuteko, ez? Amatxo, baina gorputza erraiten da. Bueno, galdera horren erantzuna, adinaren arabera, ez da. Pixkat, ulertu eraiteko eta beste modu baten, esaten butzau 5 urteko umiari, bai, gorputza sartzen da, eta. Karo. Orduan, bueno, bai, gaur eguneko gizartien badaz modu batzutan lurpeien sartzeitu eta beste batzunan erreiten die. Eta igual neiku eda hori esatie 5 urteko ume batei. Nausitzen doien enien, amatxo, ez haustezun lurraspixen sartzen diela eta baina erre zelan. Orduen hemen gutzau, ja beste adin bat eukiko dago, eta orduen hemen gutzau, bai, badaz gure gizartien gorputzak erretzeko sistema batzuk, eta, bueno, hola eta hola izeten da. Karo, beraia preste egongo da. Normalien umia galdetzen da benian, galdetzen dau bere beharretik, hau da, bere behar emozionaletik. Eta Iñakik oso ondo esan daben moruan, eriotzan ikasi digun mesedez umietaz. Ez dakit irakurri duzun justu azte honetan, Izaskun Andonik idatzitakoa oso hona da. Beti esaten dugu, eske gauza hauek etorri barko zirian eskoletatik eta ikastoletatik. Eta Izaskunek esaten dugu, bueno, bai, baina fonduan ume hauek guztiek badakizkite gauza hauek guztiak gu kontatu behar ditugunak. Badakizkite? Modu naturalean edo modu intuitiboan edo ikasi behar dugunak edo berriro repasatu behar dugunok, gara gurasoak. Gu gara, ez? Desikasi behar dugunok. Desikasi eta ezinean gagozanok, ez? Eta orduan oso ondo esaten dago, ez? Bai, eskoletan eta ikastoletan egindako lana oso importantea da, baina azkenian behar dugu guk, ez? Aitok eta izekoak eta, ez? Helduo gara, eriotzan helduo gara arazoa, umeak ez. Umeak dara dakixe. Bai, horren adira, ez, bai, alde batetikan umeak, ez, alde batetikan zelan umeak, ez daukabe kondizionamentu guzti hori, ez, eta gero nagusiak zelan daukagun kondizionamentu guzti hori, ez, eta pizka bat gainera, bai, hor esan desun adira, ez, dolua esaten dugunean, ez, ondiokan sozialki jendiak sentitzen dabana da zozer txarra, ez? Hori dago oso azaleratuta. Eta bizitzeko azaleratuta dagoen dolua txarra danen beste ikuspuntu bat, hori bakarrikan esperientziak eraman alzaitu, ez? Zati bestela, bai, norbaitek esan aldizu, dolua oso gero laguntzen zaitua da bizia beste osotasun batean ikusten, ez? Baina nik hori bizitzen ez badot, esan aldet mentalki, ez? Bai, dolu prozesua ona da, baina ez dut bizitzen. Eta oso garrantzitsua da, zatik, dolua. Zer sentitzen dugu dolua entzuten dugunean, ez? Eta hor, gertatzen dana da, sentitzen dugula ikara, beldurra, gauza pilo bat, zatik oraindik ez dugu hori bizi eta barneratu. Hori barneratzen dugunean, hasiko gara dolua eta aldaketa hori bizitzen.
baina hori ez bada bizitzen, naiz da asko esan ezin dugu ulertu. Horretzegatik da hain garrantzitsua ulertzea zer dan dolua. Zati bezala, bueno, ondo dago, beti ikasten dugu, baina ez dugu, noski ikasten dugula entzunez, baina sentitzen gaudez. Zatik, doluaren transformazio eta garapen hori, ez badegu sentitzen, ez da ongo aldaketa hori, ez? Da nik usten dut hau, bueno, asko entzuten dugula agian ez, baina gero barneatzeko orduan, bai, dolua hona da, zatik dolua bizia da. Bai, dolua hona da, zatik dolua biziaren parte da. Eta dolua gero eta gehiago barneratu nire bizigan, eta bizia, zatik dolua, aldaketa, egunerokotasunean dagoen zoze denez, poliki-poliki hasiko da zabaltzen ateak, eta doluaren barneratze eta zentzu sakon eta transformatzaile hori sentitzen eta bizitzen. Eta gero, zabalduko dira, ate guzti horrek ez. Aldaketa, zentzua eta ze garantzia duen dolua bizitzea, zati dolua biziaren parte da ez. Uste dut hau oso garrantzitsua dela. Bai, eske lehenago komenta dugu eta oso bizipenetatik eta abiatzen baldin bazara oso desberdina da. Eta azkenean asko gustatu zait Eider kontatu dozuna kasu neri buruz, suizidio neri buruz, eta azkenean sensazio horiek, azkenean zentzua bilatzearena. Ze batzutan esaten dozunean eriotz bat polita izan dela edo pertsona batzuk ez da ulertzen, eta zelan da posible ez, eta horrela da, eta idurre komentatu dagoen kasua osabarena horrela izan zen. Badago, eta gainera esan behar dugu, eta konpartitu behar dugu. Eriotza onak dagoz, eta inkluso ederrak eta sensazio hori lagatzen dabenak, eta hori aldarrikatu behar da, eta mendian hilen, bizarko dokumentalian da, mezu horietako bat, ez? Bai, badago eriotza onak, bai. Eta gainera aurreatu ingeik eriotza horietara. Hau da, Juan San Astian paziente batek eiderrezke, aitari ja, birik isen topautziek antzerra, bueno, bagoazen prestatzera. Eider baina eriotza, ez? Eriotza oso politia izinlik. Eta hemendik eta eriotzar arteko minutu guztiak izan aldie erregalu bat. Eta hori gabiz daiten kasu horretan adibidez. Eta inak izuk esan dozunan arira, ez? Importantzia, sentitzearen importantzia, ez da? Ze burbuina da hitz egiten ari gara hemen, eta oso importantia izan da zuk esan dozuna. Hau da, dolua sentirutia da. Eta sentiruten duenien orduen eraldatzen gare. Hau da, askotan egoten da olako resistentzia bat, ez? Sentitzera, ez? Ez dut gure sentirutia, oin datorrena, ez dut gure sentirutia. Baina esken modu bakarra da. Sentiruta bakarrik egiten du bidea eta eraldatzen gare. Eskerrik asko Iñaki. Idoia esan gure oso ze? Idoia dauko, ama marga bat, hemen gazen danoi, ikasgai politeke emuguzkune. Bai, nik uste dut nera man eriotzan, bueno, azken hitza edo dala esan duzuena, eriotza politxa izen leikela. Ama, diagnostiko zotzen 2013 urtean birikiko minbizi bat, hasieratik jakin ginen esala osatzeko minbizi bat, bakarrekin alko zala mantendu edo saiatuko zela kronifikatzen. Eta momentu horretan, idurre esan dozu ez, idurren moduan niretako izan zen eriotza. Birikiko minbizia, eriotza. Eta gero bizi izan da 7 urte, minbizi horrekin, bizitza guztiz ez dake, baina bai, normala, lasaia, zoriontsua, berak lan handia egin da, bere buruakin,
Eta nire beldurra beti izan zen, nik gai izango naiz, bera barik bizitzen. Eta beste bilur banaukana zen, berak sufritziai. Eiderrek ondo daki, nire ustot bilurrik handixena, zala berak, hori, heltzen zen momentuan eriotza, sufritziai, lotzen duzu azkenean birikixak, arnaza ezingo daua, dana zen oso dramatikoa. Eta bapatian irailean ondo egotetik, pasau ginen urrian okertu inda, kimiokin hasibiaga berriz, eta ja ikuste zen, ez zeukala igual, aurreko urtietan zeukan indar berdina, ja pandemian genden be bai, eta horrek be, nik ustot eragin zebala bai osasun fizikuan eta mentalian. Eta egun baten, holan telefonotik berbetan berakin, igarren notzan arnaza, oso desberdina. Ama esare ondo, eta, bera beti zan, hause da, eta, ertengo gamendi be bai, da beti izan oso lan, eta anaiari deitu notzan, eta anaia pesan ostan ez dut ondo ikusten. Eta guazen Gasteizera. Ez, bueno, datorren hastian daukat eta behitxuko ostata. Guazen, azkenean, azarretu ingina, esan jaun, espasoiaz ambulantzia dator. Eta korretzen ez, oian berakin, gauzak, berak ja, basek izan. Eta ja kartillaketara, eta gauzak antolatzen, hemen diru hauetara eta honi emon, eta olako gauzak. Eta gero batien zatoztan, baina banator berriz etxera, Baina, baizukan hori. Orduan, junginen iruroke, anaia neu eta ama Gasteizera, eta esan zozkuen, birik izan likidua sortu jakola, eta hasiera baten kenduko zotzela. Baina, kentzerako momentuan, itxin zan edo birik isa, eta ja, esan zozkuen ostiral baten, ingresau zan asteazkenian. Osteguna COVID etezan, ez etezan, bakarrik egon zan, eta ostiralian deitu zoztan amak etorri, medikoak esan dugu zurekin hitz egin nahi da bela. Medikoak atera, pasillora erten, eta esan zoztan, bau da dagona, ez dauka zereinik, eta ez dugu uste asteburua pasauko da benik. Sartu nintzen kuartora, behitu zoztan hola, eta esan zoztan, honez ebentzatzen dau, ez dakitela ala. Berak esan zoztan neri, nik esan biharrian berai, berak esan zoztan neri. Eta horaz izan momentu politxori. Ze nik hainbeste bilur notzan momentu horri, bera zeugan hain lasai. Dana zeukan, bera nahi zeban bezala, berak esate zeban, bera da zan defensora eutanasiana atope. Eta berak esate zeban animalixak, baserrikoa naiz. Animalixak daukegu baino eskubide gehiago ondo talasai hiltzeko. Talaxe jumbi naiz, esate zuztan, lotan, en sueño profundo. Eta haukizeban, egon zan oso ondo, nik ezin eman sinistu, zaten baina, zelan ez dago azte burua pasau behar. Zeukan indar bat, irribarre bat, eta kortinak aldatu, eta esan aitai pintatzeko hori paretia, ze, espagatzen esaten zuk, ez duzta kaso ingo, eta holako, gero esaten, momentu esaten hola, baina, zetan dabil. Ez? Baina gero, esaten zu, ezke bere preokupazio bakarrak horre zien. Ze zeukan, hain lasai zoian, bere preokupazio bakarrak, ziela hor. Eta orduan, berak esan zozkun, zela nahi zeban tanatorixua. Ze argazki nahi zeban eskelan. Dana. Osa, horbe, ama. Horbe, berak zerren biaginun, zelan, guk ahalik eta gutxien sufritzeko. Eta momentuan, eiderretaz beak akorra usan, zeguk eiderra aurretik ezagutzen ginun, nera nahiak eta koinatak erditzian numia galdu zebelako, jaiota hil, eta ordundik esautzen ginen eider. Eta gogoratzen izan zebala. Holan, ezin bozue, bakizue, eiderren ajun. Eta junzan irurokin, azkenengo 3 ordurarte nire ama zan, esan, igual beste batuk zaten dabe ordu asko, egonda sufritzen, azkenengo 3 ordurarte, nire ama izen zan, oso emakume gogorra zan eta txixabe berak egin zeban, berak ez zeban ingo painalian, zan oso gogorra horretarako, eta hori ginen aukeria aitzak, anaiak eta nik 3 berakin eskutik helduta egoteko hilzan momentuan, eta izan zan oso eriotza goxua.
bueno, Eiderrek esaten dauk ez de libro. Eba? Bera esakon guztauko hau, holan, porque protagonismo zero. Baina izen zan, hori de libro, izen zan oso lasaia, oso politxa. Eta momentuan, esaten baina zelan sentitzen dut lasaitasun hau edo paki hau nire ama hil inda. Osa, eske da oso zaila norberak ulertzeko ze sentitzen dozun. Eta gero, eta natorixu bat azkenian, bueno, tramitiak di egin behar dozu eta egin itxen dozu. Gero, baltzen da egun batzuk, xokian zarela. Eta funtzionatzen dozu robot bat bezala. Eta orduan gogoratu nintzen Eiderrena. Eta zena, bueno, Eiderre deitu biotzat, eta telefonotik ingin lehengo kontaktua, eta ja, beran hitzekin, ja sinitzen dana botatzen, eta indot dolu prozesua Eiderrekin, ez da erreza, gogorra da, baina bizi inbia da. Eta nik uste berak zaten emezela, ez da benak bizitzen, ez da ulertzen. Eta eskerrik asko Eiderri, Iñaki ez dut ezautu pertsonalki, baina Eiderri eskerrak, bai nera nahian eta kasuan Ibaien eriotzan eta amanian. Eskerrik asko Idoia. Nik Marga ezautu neban hemen Bergaran hitzaldi batian. Eta etorri jatan esaten Eider, mesedez. Zaindu gure umiak. Adierazten zoztan, bere amama mina ez, hilzalako bere hiloa. Eta mina sentitzen zebalako bere seniagatik. Konektau neban berak lehengo minutuan. Niretako erregalo bat izan da bere dolu basurekin lantzia. Eta oso polita izan da. Unas eskerrak emoten dotzut. Konfiantzagatik eta Margaren eriotza elkarrekin bisa esateagatik. Niretzako erregalua izan da. Ama Marga. Beste gauza bat da, aurki hutsaken pasarte baten Julio Gomez ateratzen denean eta euren alaba hil zanean, eta bertan zegoen semia, eta begiratu zion, eta esan zion, aita, tu no lloras porque eres médico. Ez? Osa, emoten dugu guk ezin dugula, ez? Ezin dugula orain egin duzuna adieraztia, ez? Osa, eta, claro, Julio Gomez kontatzen da, osa, ordurarte egon izan nintzen negarrez, beste toki baten, baina, bueno, justu, ez? Buelta emonda eta paper hori, baina, osa, emoten dago ezin dugula. Ezin dugula adierazi. Gu berdin sentitzen dugu pertsona garelako. Prestatuta gaz, dolu prozesuak sostengatzeko eta eriotzak sostengatzeko. Baina guk azkenean gure bizipena dauko eta gainera eskertzatik, ez? Nik ontxe bertan sentiru dutena izen da Marga hemen biziri dauela, ez? Margak niri emun zuzten bizitzako lekzio importante bat, ez? Eta hori da sentiru dutena, ez? Horregatik da erregalu bat, ez? Eriotza pentsaizu eselako. Eta, bueno, gu profesionalon bizipena bera bebai, ez da, importantia da bebai profesionalon doluak ikustia. Nik tratetan zaueten nien, ez dut dolurik bizi, baina bai benetan ikuketan nauen kasu bat baldin badauket niretzako, bueno, gu besentiru ikendo azkenian, ez? Eta importantia da gu bai hau adieraztia, ez? Eta, bueno, gure mina resolbirutia bebai. Kasu honetan eskertza da, mina baino gehiago eskertza da. Eta gero empatia hori, ez? Azkenean hori baino empatia mundiago horik, ez? Ikustia zure aurrian dagoen profesionala, karo, kasu guztiak ez dira berdinak eta momentuak eta paziente batzukin eduki dizu kriston harremana eta kriston eta sentitzen dugu eta orduan ikusten baldin baduzu profesional hori unkitzen dela, pues hori baino empatia handiago horik, ez? Gero zure lekuan zauz eta ondo jakin behar duzu izan behar zarela sostengua pertsona horrendako, baina, bueno, konsultanetanik momentu baten ikasi neban hori posible dela gertatu, ez? Eta ez dela gertatzen. Azkenien
guk bihotzatik lan egiten dugunok, bihotzak sentiru egiten dugu, eta, bueno, sentitzen duguna, Iñakik esaten zeba moduan, adierazten dugu, ez? Eskertza balda, ero gure dana bada. Katartikoa da, gainera, malkoak eta kontrakua, umorea, bai. Eta harreman hori uki badozu pertsona horrekin, albidetzea zure buruari, semeak kontatzen baldin badau, xelebrekeri bat, eta farre egiten baldin badau, eta desagoatzen baldin bada, zube bai parte hartzea horretan. Ez dala ezer gertatzen alderantziz, ez? Bai. Eta da beste katarsi modu bat, Etzakigun zerrin, agua ezin esan zuzkun, agin barik ure zauela fati, eta ezin gauen agu ezabaldu, eta ezin gutzen etara. Eta batzutan humorea dago, eta zergatik, ez? Adirazi, bai, badago anekdota pilo bat. Anekdotak bat baina gehiago, ez? A ber, konta. Ez, ni baratzen az, Otxeko hospitalizazioan nengonean Zumarragan, Legazpian, urretxun. Genukan paziente bat oso humoretxoa zana. Eta hil zanan bezperan, joan ginean, arratzalde baten joan ginean, zeia gauzak zauden pixkat ja gertu, eta galdetu duguntzan, ze modu zaude? Eta esan uzkun, pues, hemen nago, de cuerpo presente. Esan uzkun. Eta zer egiten duzu, olako momentutan, ez? Pues, gainera, familia ezagutze ban, eta, bueno, pues, konpartitzen duzu hori bai, ez? Oso grazioso izan zen. Ze polilla hildan hau esateko, De cuerpo presente. De cuerpo presente. Polilla da, bizitza, ikusten duzu eriotzan barrein geikiela bai, ez? Eta zedarra da, bai, barreiki, ez? Eriotzan aurrien gauzenia baita. Ixi, gure zuzeoz esan, ez? Xiar da lagu metxo nama. Da hirugarrena Helene hil zan, eta hola esautu behinan. Eta hor, azaldu zan, gizonaren dolua. Lehen esan dozue, ez? Badazela rol batzuk horrez, gizonak, medikuak ez daue sentiruten, eta gaina gizona bada gutxi hau. Konpartirunik, ez, ixi? Ero gure zuzu konpartirutia. Xiar da ixiarren gizona. Eta, karo, berak hartu euen rol hori, ez, familixi sostengatzeku eta mantentzeku eta beste bumiek eta hor. Eta momentu baten, ixiarrek landu euen bere dolue. Eta, bueno, berak euen beste ume bat eukikie. Eta bapatien, agertu zan, haien dolue. Eta orduen esan gutzen, Asier, igual ikusin bizau hau, konsultan, eta apur bat soltetan hasi bi horiz, baliteke horrek oztopatzi ebe bai, ez? Beste ume batzuk etortei, ez da? Eta eskerrak COVID-ai, eskerrak ansiedadiai, hola, azkenien agertu zan, konsultan. Eta gero hasi zan, soltetan, soltau euen barruen euken hori ez, haian rol horretatik, sentiru ezin jauen gizonezko horren rol horretatik soltau euen dana. Eta soltau euenien, bueno, gure laugarren txikitsu etorri zen. Eta, bueno, ongi etorri xe. Hori importantie da, ez? Zenbateraino gordeten duen dana, eta batez be gizonak, ez? Bueno, ni ez naz gizona, baina... Hala da, ez? Hori da gai oso interesgarria. Eta 2022 urtean gauz, 21 mendian, eta gauza batzutan aurrera egin dugu, baina ondino, tremendo da. Bueno, beti dago salbuespenak, baina hori orso markatuta dago, ondino. Bueno. Komentu dute moduan, lehenengo fasian nire aldetik inagoen, apur bat dolua, lagunen batekin, eta gero irakurketa, eta momentu horretan, ekarri dut da bertso bat, 2019an, Julio Sotok bertsora itxapelketan irabazi hauena. Eta guztoko jaten ikusten mezua oso ondo datorrela eta irakurtzia, apur bat danontzako, ez? Beste bakea eman, zein norberak sentitzea, baldintza derrigorra da orainean gelditzea. Burua atzoan edo geroan ez ipintzea,
naiz gertatu gozatzea, bezalaxe sufritzea. Ondoan norbait sortzea, ondoan norbait hiltzea, naiz gertatu gozatzea, bezalaxe sufritzea. Bere poz eta bere min ederra da bizitzea. Hori bere anaia hil zanean, ez? Idatzi gaben. Nafarroako bertsolari txapelketan... Izan zen bere anaia uste dut hil zen. Nik ez justu testu hori erabilien eban hitzaldi baterako. Bai, berdina. Gube bai. Idurreketanik. Bueno, oin azten die kasualidadiak. Bueno, ez die kasualidadi gu gare, ja, bueno... Veteranoak. Bai, ja, konversazioak ez daitu egunin, ja, konturatzen gara pasau jakule gauza bardinek, eta konektau duble, eta honi gauzok eriotzati datoz, bai, konexioak. Bueno, bat irudi ja gentien fateko ordu edala, ez? Eta seminarizoko teknikari, mila esker, eta pazientzegatik, zurrezki pasatu gara ordutegitik, mila esker, eta zuei etortzearren, benetan. Eta, bueno, ez dakit zemezuekin joango zarien, baina, bueno, pues, bizar bestegun bat izango da. Bizitza edarra dela, ez? Igual da mesua, ez da? Bai. Bizitza eta eriotza bai dela edarra. Oso prestatuta.